Mugikorrek gazteei, heldu bezalaxe ez, 11 aukera desberdin eskaintzen dizkie. Adibidez, izan daiteke maitasuna aurkitzeko bide bat, gure emozioekin jokatu ez dakigunean anestesiatzeko modurik azkarrena, gure fisikoa aldatzeko nahi hori lortzea, baina neraben artean batez ere ez ustiatzen dena da onarpen sozialaren bilaketa hori, ez? Galdetzen badiogu gure buruei, sare sozialetan zer dago? Argazkiak eta bideoak, ezta? Eta zer gertatzen da errealitate horren aurrean? Zeharka, ematen diogula gure fisikoari eta horren bitartez erakusten dugun errealitateari izugarrizko garrantzia pertsonok ditugun bestelako nolakotasunekin alderatuta. Ta ondorioz, hasi gara sare sozial hauetan bizi ez dugun errealitate bat erakusten, izan filtro estetikoen erabileraren bidez, bizitza zoriontsua izango bagenituzken bezalaxe jarduten, eta abar, ez? Horrek, zeharka, mezu oso garbi bat uzten du nerabearen subkontzientean, eta ondorengoa da. Ea ni ote naizen, horrelako bizitza zoriontsua ez duen pertsona bakarra. Eta askotan, horri jarraitzen dio ondorengoak, ze ari naiz gaizki egiten. Baina gaur egun, onarpen sozial hori dago oso lotuta jarraitzaile like eta iruzkin kopurutara. Erakutzia eta neurtua momentu oro pertsona guztiei. Izugarrizko estres emozionala gainera elikatu beharrekoa. Plano digital hori badago nolabaiteko sari eta errefortzu konstantez beteta gazteak. Bereziki sentikorra dira errefortzu eta zigorretara, emozio positibo eta negatiboetara baita ere, ez? Eta sareak dira errefortzu eta zigor nabarmen daukaten lanabezak. Orduan, zenbat begiradaren presentzia besteena dago gaur egun nerabe baten bizitzan balentzan, bazure gurasoak, zure kuadrillatxoa edo lagun taldetxo bat, klasekideak, auzokideak agian edo, ez? Horrelako zerbait baino orain, zenbat begirada sare sozialetan guri begira zer garen, zer egiten garen, nola ari garen.